bi magnitude elkarren artean alderantziz proportzionalak dira, baten balioa handitzen denean, bestearen balioa proportzio berean txikitzen bada eta alderantziz. Adibidez, ikasle batek 3 ordu behar baldin badu lan bat egiteko, 6 ikaslek ordu erdia behar badute alderantzizko proportzionaltasun baten aurrean gaude. Ikasle kopurua bider 6 egin delako eta behar den denbora zati 6. Lan egiten duten pertsonen kopurua eta egiteko behar den denbora alderantzizko proportzionalak diren magnitudeak dira. Pertsona kopurua bider 2 egiten bada, zati 2 egiten da behar den denbora. Eta alderantziz, pertsona kopurua zati 2 egiten bada, behar den denbora bider 2 egiten da. Alderantzizko proportzionaltasunean ere, 3ko erregela erabiltzen da. Datuak zuzeneko erregelan bezala jarri behar dira, baina balioak biderkatzerako orduan, gurutzatuta biderkatu beharrean, lerroan biderkatzen dira. 120 bider 6 biderkatu da, eta 100 bider x. Beraz, 120 bide bat egiteko, trajektu bat egiteko 6 ordu behar balin badira, 100 kilometro orduko abiaduran joan ezkero, denbora gehiago beharko da. Eta kalkulen arabera, 7,2 ordu. 7 ordu eta 15